ni metalera ikuntzen goi mailako zikloa egiten ikasle naiz. Altzotik etortzen naizen numero, oso gustoa hain naiz ziklo honetan. Lehenago batxiller zientifikoa egin ikusi nituen aukerak, bisita batzuk egin nituen, eta gehien gustatu ditzaidana hau izan zen, bertan eskulana dalako asko, nahiago dut. Erakuntza metaliko goi mailetik naiz, eta gainera 5 urte egin nuen erdi mailako zikloa. Soldadura eta aldagintza. 5 urte ibili nintzen lanen, eta gero aukera hobe bilatzeko erakiet goi maila egitea.